Beste egun batean, arkopetan eseritan nengoen, egun hartan ere, eta kalean behera pasatzen ikusi nuen berriro neskau. Ordurako ja nekatzen hasian nengoen, eta ez nio jarraitu atzetik. Baina, une hartan, pasatzen ikusi nuen une hartan, behin bizio hartuz gero zaila izaten da kentzea, eta beste poematxo bat idatzi nion. Eta larun bat iluntzean, han tabernan ikusi nuenean, jendea eta jende asko eta musika atopez egon arren, ba, urbildu nintza joan eta belarrira esan nion ere, poe bat iki hori. Kalean behera pasatzen ikusi zaitut, udaberria bazen erama bezala. Eta nora ezean gelditu naiz. Eta oraindik ez dakit, ea, zure ilekizkurrak ez aldizun nire deia entzuten utzi. Ala, nire bihotzaren taupadak izan diren, oiu egiten utzi ez didatenak. Eta nola diren gauzak, nik Pakon poema hartu... Hostu intzian, hostu. Lapurtu. Kantua egin nuen, eta neskatxa horri igande arratsaldean kantatu nion bere etxean. Bai? Ezekian hori? Hoi enekian, eh? Aluz egina. Kalian bera pasatzen ikusi zaitut udaberria bazen erama bezala eta nora ezean gelditu naiz baina oraindik eta oraindik ez dakit ea zure ilekizkurrak ez aldizun nire deia entzuten utzi ala nire bihotzaren taupadak izan diren oio egiten utzi ez didatenak utzi ez didatenak baina una hartan ni izan nintzen kalean behera zijoana eta etxeazpian pasatzeakoan entzun egin nuen Mikelen kantu hotsa eta kantuari tankera emanik, ba, etxera jo nintzen bixi-bixi, teklau hartu nuen eta etxeko txirrina jo nien. Eta guk ati ereki behar lagunak ezin baitia eskaleretan utzi. Eta azkenik, azkenan behintzat, ba, antxe jo genuen irurok. Ze jo genuen irurok? Ni dakidala kantua. Ah. Kalian bera pasatzen ikusi zaitut udaberria bazen erama bezala eta nora ezean gelditu naiz baina oraindik eta oraindik ez dakit ea zure ilekizkurrak ez aldizun nire deia entzuten utzi ala nire bihotzaren taupadak izan diren oio egiten utzi ez didatenak utzi ez didatenak kalian bera pasatzen. Baina kontua da historia honek amaiera tristea duela, behintzat guretzat. Azkenean, ez Pako Quinta ez nirekin. Azkenean, Kepa Junkerak joan zen. Eta guk, benetan oraindik ezakigu zergatik. Ja, nik uste dut badak idala zergatik Mikel hasitan trikitisa, ikaste. Nik izaten diot, haren maila lortzeako galduko duela aksesapili guztia. Ilea ere bai, bide batez. Baina, Ahí va.